Gaurko prentsaurrekoan, Amets Aduriz eta Markel Susaeta daukaguz. Aurrera. Kaixo Aduri. Kaixo. Kaixo Susaeta. Kaixo Arratsaldean. Oso ondo. Zeran zagozi gaurko partidurako? Ondo. Gaur jolastuko kontra Barcelona eta Barcelona kontra Marsellaren kontra. Oso ondo. Aduri, zu egon zara, esori? Zeran sentitzi zara gaurko partidurako? Ondo. Ondo ya? Bai. Edo niño gaixori zauz. Bai, apurtu. Eta sartuko duzu golen bat? Saiatuko naz. Eta ez horrikoren, saiatuko naz. Susaeta, arenago partiduan egon zinen bankilloan. Gaur, jolastuko duzu edo egongo zara bankilloan be bai? Jolastuko saiatuko naiz gola sartzen. Kapitaina zara, ezta? Bai, saiatuko naiz gola sartzen. Aduri, zurrengoa zuretzat. Zelan portatzen zari zuek aldagelan? Ondo. Partidok eta gero batzen duzuez erabilitako gauza guztiak? Bai. Eta nork batzen dau botakaz izten duzuen basatza? Eta gaur botako da begura San Mamesen? Bai. Zuen nahi duzu eura botatzea edo ez? Bai. Bai, segaitik. Ez dakizu segaitik. Bueno, bani gaur joan San Mamesera, zela nahi duzu animatzea? Fuerte. Fuertea izateko. Atletik! Eta guk animatuko dugu atletik. Oso ondo, basorte hon eta eskerrik asko, are Aduriz eta Susaeta. Agur!